segidan eta golpe handia jaso nuen tripan ambulantzia deitu ta etorri korrikan amarkaina geikopak edanez segidan joe azken Coca-Cola kalte egin zira. Banekin etzegola semea ederto, baina hau gaur ez dabil gerozta hobeto. Naiz eta zu gaitzaren noski arnasteko joera hartu duzu guztia azteko. Ni hemen egongo naiz gogorarazteko. Topera daiz bertolaizik, Kalidadi egon, etorkizuneko bertolaizik. Txalo, Bekin dauzekin, gero finalien euskarriko, finalien koba zapareko. Osa que... Bueno, hoi bakarka kante bikotzi, objektu bat ere. Eta horretan lehenengo izango da, Enoko Arrate. Txalo, bero berentzako. Eneko objektu aukeratzeko aukeri ukingo dugu. Ezkerra eskuma, zure ezkerra nire eskuma. Beti eskerrera. Beti ezkerra. Ezkerra. Tiene que hay. Zeu separado, Han. Parrandarako aspaldi honetan enauzuen ez nagia herri urratxi botatan ion nik aspalditik begia bikalimotxo txistorra alaituaz aurpegia irrintzien aberia irrintzien aberia tabastar baten erorinazta hause omen dut zaria eta ez dakit zer den txapel txikia edo burua handia Txalo, bero bat, eneko zago.
zu legitiko bukean. Tago, gau. Papel honen zirkulu batean marraz daiteke bizia, izan daiteke kaka garbitzen, naiz orgasmoen irrintzia, naiz orgasmoen irrintzia. Eta neguan sudurretako muki hoien garrantzia, honetara mugatzen da sarri gure inteligentzia, bizioaren esentzia, aulogeletan sartzen denean, hasten da adolescentzia. Hola, ma, akabe da bigarren fasie. Eta hoi, bikote batek egingo dugu aurrera. Juezari lani ditxeko ez dagoe. Eta Germani idazkariz datorren nien. Resulta huekaz datorren nien. Osa, Germán, resulta huekaz datorren nien. Germán, initzalo, pero va, todo bien. Lan eskutuen. Germán Belañon. Hector da idazkarize. Belarina zazte. Bueno, finalera eta azkeneko fasera paseko dan bikoti, Zati.
finalea ez duzari, Baina elkarren kontra emeko zoi, astu pareji zaila eta laguntasunek eta horrek gainak astu. Hoin zeiko motzien mañontzin. Iru bertu dut egiko zuez. Oso, galtzeu pixo. Txalo, bero bat olentzako. Bueno, mañontzin iru bertu dut egiko zuez. Lehenengoan, esan biko zue, segaitxin merezia ben norberak txapela irabaztie. Bela nimeko txapela. Segaitxin merezia zuen. Bai. Gero beste da. Txoin, behiru baixik izan dut segida. Bigarren arezan biko zue, segaitxik albokoak ez da merezi txapela irabaztie. Aurgunik eta hirugarren nien publikoa zeuen ganatu niko zuen. Osa, que iziltasune, hau ya zer izo, ya txapela jokatzen da. Urruñontin. Hermainetan ez hasi hemen, Tonua bai itzela, baina onartzen dut giro hau niretzat nahiko sari dela. Baina onartzen dut giro hau Portatu gara berezi, bai serio eta bai sexy, zuek txapela zergatik jantzi, esplikatzen hasi, aldatu nahi dut ta ezin. Baduzu nahiko gabezi, ta nik bi aldiz esan nahi dut zergatik ez duen merezi. Bi aldiz esan nahi dut zergatik ez duen merezi. Botaz irulau zartako, ta naizta oso jatorra dun, ta etorri galako, nabil
aldakizu, nik bizkaitarrez berbaiten dutela. Hau da bikote motela, jakintzazue horrela. Gora Euskadiko mierda bat baina badauka txapela. Gora Euskadiko mierda bat baina badauka txapela. Naizta azaldu indarrez, pasatu gara tamalez ta onartzen dut, enuen nik gaur hortako interes, jasoarren hainbat babes, entzun eixuen mesedez. Tongo esan dozu helen zuek baina, maitxe zaitxuzten bihotzen. Agote
eneko. Bat izango da, Abaneri osatzen joatie nik rimak emonala. Eta abesti izango da, hitz bateri bakarkako bertzo bat abestie. Abaneri azaziko dara, horretako datorrela, eneko arrate, txalo bero berentzako. Isiltasune mesedez, hau finala da eta... Hau finala da, osak isiltasune. Eneko, zuretzako lehenengo rimie, estresa. Alperren batek inventau Besa. Eban ez nosbait estresa Abaden bat izango zan Babesa. Ez bana nahi emon mesa Konturatu die galdu da bela errixan babesa Erreza. Roken rimu jarraitzie ez dan ez baperreza Sorpresa. Ta gaurkoan izen naiz bertzo zaioko sorpresa Ezetza. Naizta publikotik askok eneko dinon ezetza Pentsa. Bertzue ez da erreza Ametsa. Badau zer kantau zer pentsa Baina holan bertzotan eki hori bai da lametza Osatu dugu bere Abaneri eneko. Hoi, bai derramen dau, bere osatzeko prest. Isiltasune mesedez. Maider, zuretzako lehenengo rimie, atxurra. Gure herrian mozkorrai Muturra. esaten zaio atxurra kulpel barrura sartzean Burra. barrura muturra galdu ohi dugu daukagun Gezurra. duintasunan apurra ta orduan berdina da Laburra. egia eta gezurra baina mozkorrak duenez Samurra. nahiko eragin laburra gero buelta ematea Beldurra. naiz eta ez den xamurra argi dago mozkortzeko Egurra. ez duzuela beldurra beraz altxako paketa eman zazue egurra. Finala, bero da, finala. Txalo bero abizintzako, agerezia eta. Azkenengo aritik falta. Oin, bertzo bat jante biko dabe. Nik emondako hitzeri. Abaneko! Hitzer emondako. Estudioaliko hitza. Ez da hori. Zure hitze, neko? Entzun, ez da. Irakurtze zuen hitza? Gaurko artikulu irakurri zuen? Neuk irakurtzeko, Txalo, bera! Irakurri? Hamendik aurre irakurri, Irakurtzi hona data. Neko. Prest? Isiltasune mesedez. Neko, zurito gehiatzen ditze, postasune.
Bueno, intano laguntzi behar, bai? Txalu joten badakizu ez? Ardi harriko? Herria bizitzea dut eginkizuna. Herria bizitzea dut eginkizuna, ta herriz herri nabil ni beti zerzuna. Azke izan nahi bada gure etorkizuna, denok landu behar dugu beti postasuna, beti postasuna, beti postasuna. Bueno, Maider. Eurko azken mariketie. Técnico. Chico, atento, Matemático, soluzio duzune. Bueno, Maider, prest? Isiltasune mesedez. Eurko azkeneko harik eta puntu garrize. Maider. Zurito gehiatzun berbie. Telebizioa. Telebizti. Telebista bat daukat parean ta tira, kantatu nahiko nuke nik horren arira. Gure begininiak maiz egoten dira, pantaila karratuta antzuei begira, antzuei begira, maiz egoten dira. Telebista itzaltzea sarriko menira. Bueno, honea sariketia sakau Urko bertso puntuak diana. Eta bain epaien ariketa matematikoan zain geratz gara.
Ella no da irabaztia. Musiki lege. Musiki. Pakus. Pako. Paco, Unai Aguirre, Paco. Amilla, Amilla, de bai, Amilla. Amilla, Nuña, Amilla, Altzeskue. Amilla, ikustetu. Lourdes.
Elkarrekin milaka bat, hamaika histori lagun artean, gume gaiztu egin zara. Bakarra da beraino, ez dago beste inon, sentimendu itzela da. Ta berainorik zarratuena, argitzeko kapaz gara. Ta berainorik zarratuena, argitzeko kapaz gara. Baiko guko txapeldune. Claro, zutundu. Bueno, txapelduna, ez hasiko gara. Zun motoristizera. Hori motorrena da hori ez da. Bueno. Bueno. 2015ko martxoan 97ko Belarron sariketako txapeldunak Maider Arregi! Bueno, buruz burukora Maiderreri Gerri Montzona, edo Maiderrek enekori Gerri Montzona, usta? Bueno, txalo bero bat eneko arraletzako. Bueno, bigarren fasera sailkatu han bikotie, Nerea Ibarzabal Lander, Gerrikatxo Barria, bueno, gaurko hirugarren bikotie, Miki, Lanabarrie. Hau goizeko zazpila, eta dira. Bueno, hirugarren bikotie, gaurkoa, Mikel Horrekolatza eta Mari Zarazua.
Musikeko erdu gazta asamblaiek emoten dugu. Purrio, Garazi, Urtzi, Uruzpo, haber gente badabi, beste? Alarta. Zer ikusten da iso, Bueno, zein izena bertzorena? Horren iruren ustez? Nerea komuneko papelari botatzena. Nerea, Musikiko gazte asamblea izenean, gazte uniko kamiseta bat. Eskerrik asko, Erdu. Hauen bai. Agurrik azaziko gara. Horretako... Atrakatuko zazto. Ilazio kateko lehenengo agurre. Errespetu bertzola izini, azkenan agurre zin gabe. Esake, txalo bero erantzako eta adi agurre. Azkenak gelditu arren, segiro gozo itzela. Aurten bederto bete, duzue hemen gaubela. Roke gai jartzaile legez, badauka bere nibela. Eta Maider zorionak merezi zendun txapela. Bigarren urtean nuen hau, bigarren ez natorrela, ta hirugarren ez ere, etorri nahi dut horrela. Belainon sentitzen bai naiz, nire etxean bezala. Belainon sentitzen bai naiz, nire etxean bezala. Bardin puntua zino, ta bardin nibela, bigarren plano baten lotu da txapela. Jakin sarria